Orain hasiko gara presentatzen zirkuenak. Lehenengoa, Naio Hazin, dantzaria eta mimoa. Txalo bero bat. Orain, Amaia Dot, magua. Txalo bero bat. Orain, Iratiro Ropero, dantzaria eta mimoa. Txalo bero bat. Orain, Ainhoa Blázquez, DJ, txalo bero bat. Orain, Iraia Muñoz eta Naroa Remon. Txaltzen dutenak, argiak eta pizten dutenak. Txalo bero bat. Orain, Iñaki Gabita. Gimnasta, txalo bero bat. Eta Ane, almendros, dantzaria, txalo bero bat. Markel Elizalde, mimoa. Ebaitza Zueta, mimoa. Orain hasiko gara dantzariekin. Naio Hazin, Irati Ropero eta Nebe. Txalo bero bat. And
Todos zuen. Orain, pintatzen dimoa. Txalo bero bat. Orain, azken aktuazioa. Abeslarian, Ainhoa Blasque, Idatzi Ropero eta Naia Zin. Txalo bero bat. Zero eta zure
Lehenengo,